Osakidetzako garbitzaile azpikontratatuek greban jarraitzen dute. Batzuek 85 egun daramazate lanera joan gabe elak deituta. LAF, UGT, Comisiones Obreras eta ESK intersindikalak deituriko garbitzaileak ere grebara batu dira apirilaren 26az geroztik. Azken horiek kanpaldi bat antolatu zuten atzo Gurutzetako ospitalaren aurrean. Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailak berriz adierazi zuen lan baldintzak negoziatzea enpresei eta ordezkaritza sindikalari dagokiela eta ez Osakidetzari. Kaixo, eguerdion, greban jarraitzen dute Osakidetzako garbitzaile azpikontratatuek, langile batzuek elak deituta 5 egun daramatzate lanera joan gabe. Gehiengo sindikalak adierazi duenez, grebaren bidez, lan baldintzak Osakidetzako langileenekin homologatzea helburu duen ituna lortu nahi dute. Izan ere, azaldu dutenez, sindikatuek baldintza horiek adostu zituzten enpresekin eta Osakidetzarekin, baina orain Osakidetzako zuzendaritza homologazio printzipio hori hausten ari dela salatu dute eta ez zaiela langilei baldintza horiek aplikatzen ari. Osakidetzak berriz argudiatu du ez dela bere ardura bereak ez diren langileen lan baldintzak negoziatzea. Esan ez, berari soilik dagokiola garbiketa zerbitzua emateko kontatuetan ezartzen diren baldintzak betetzen direla bermatzea. Eta asteburuan Nafarroako ipar-mendebaldean izandako euri jasa bortitzek uholdeak eragin zituzten bera Lesakan eta Aranon. Ez da hala, Leire? Asteburuan Nafarroako ipar-mendebaldean izandako euri jasa bortitzek uholdeak eragin dituzte Lesakan, Beran eta Aranon. Zorionez, ez da hildako ez da zauriturik izan, baina kalte materialak handiak izan dira. Nafarroako gobernuak iragarri du, aste honetan bertan onartuko duela hondamendi eremu izateko eskaria gobernu bileran. Bitartean, kalteak jasan dituzten personek zuzenean joal izanen dute ekonomia ministerioko aseguruen konpensazio partzuergora. Azken honen kalkuloen arabera, kalte materialak 4 eta 5 milioi euroren artekoak izan daitezke. Eta udal eta foru hauteskundei lotuta gaurkoan Mikel Serrano Zumarragako PSeko alkategaiarekin egon gara. Eta zer erantzun duen industria eta enpleguari buruz? Galdetu diogunean, ikus dezagun. Buru belarri jardunean egon izan gera egunero eta legealdi honetan suertatu izan dira, ez? Alde batetik transizio ekologikotik, eskutik industriarekin uztartuaz eta europear funtsak direla, planteatu izan deguna, mahai gainean planteatu izan da ekonomia zirkularren polo bat, ez? Honek zer esan nahi du ez bakarrikan industriak ekarri, baizik eta industria horiek behar dituzten profesionalak ezteko eta azteko behar daukagu lanbide eskola bat, Ugle lanbide eskola, eta honekin bertan ikasketak bideratuko ditugu, masterrak direla, ikasketa ezberdinak direla, bertan ebai behar diran, eta enpresa honek plastikoaren inguruan eta ekonomia zirkular horren inguruan behar dituzten profesionalak sortzeko. Bestetik, gaur hasiera Munduko Bankuaren Kongresua Barakaldoko beken eta ekin diete protestei. Innovate for Climate izenburupean Munduko Bankuak hainbat aditu elkartuko ditu klima larrialdiaz aritzeko. Goiz honetan ekintzaileek errepidea oztopatu dute beken aurrean, ikusi. Eta Elkar Fundazioak dagoeneko iragarri du norentzat izango diren aurtengo Elkar sariak. Alde batetik ikastolen elkarteak ibilbidearen Elkar saria jasoko du eta bestetik Eusko Ikaskuntzak proiektuari Elkar saria jasoko du. Maiatzaren 25ean izango da sarituen ekitaldia Elkar Fundazioaren Aldunako egoitzan Gipuzkoan.
eguneko titularrak aipatuta, heldu ere zaiogun eguneko gai nagusiari. Greban jarraitzen dute Osakidetzako langile azpikontratatuek lan baldintzen homologazioaren defentsan. Grebalariek 5 eguneko kanpaldia abiatu zuten atzo, Guruzetako ospitalaren aurrean ikusi. Osakidetzak azpikontratutako garbitzaileek beste urrats bat eman dute lan gatazkan. 5 eguneko kanpaldia abiatu zuten astelehenean Gurutzeta ospitalaren atarian. Greban daude langileak elak deituta 85 egun daramatzate lanera joan barik, eta LAB, UGT, Komisiones Obreras eta SK intersindikalak deituta apirilaren 26tik grebara batu ziren beste hainbat. 5 urte daramate lanituna berritu barik eta Osakidetzak azpikontratutako garbitzaileen aldarri nagusia lan baldintzak Osakidetzako langileekin homologatzea da. Bere garaian baldintza horiek adostu zituzten sindikatuek enpresekin eta Osakidetzarekin, baina orain Osakidetzako zuzendaritza homologazio printzipio hori hausten ari dela salatu dute. Garria eta lotsagarria iruditzen zaigu zuen jarrera. Urte bete baino gehiago irekita daraman lan gatazka baten aurrean. Osasun sailak beste alde batera begiratu du. Horrez gain, negoziazorako borondaterik ez izatea leporatzen diote Osakidetzari, baina bien bitartean Osakidetzak dio ez dagokiola berari bereaz den pertsonalen lan baldintzak negoziatzea. Eta langileek argi dute prest daude protestak areagotzeko horrela jarraituz gero. Eta Nafarroako Erribera alerta orean dago ekaitzengatik. Izan ere, ekaitzek eta prezipitazioek 15 litro pilatu dituzte metro kuadroko soilik ordubetean. Gainera, AEMeten arabera, hauek ugariagoak eta gogorragoak izango dira ekialdean. Nafarroako ipar-mendebaldean izandako euri jasabortitzek uholdeak eragin ditu Beran eta Lesakan, eta kalteak sortu ditu bigarren mailako sareko 3 bideetan. Aranoko herrigunean eta inguruko hainbat baserri errepidez inkomunikatuta utzita. Gobernuak Ilarrate gainako beran egin duen euri neurketan 101 litro metro kuadroko prezipitazioak jaso ziren. Lesakan hasta Zelaietako euri neurketan metro kuadroko 43 litro jaso zituen eta Goizuetan metro kuadroko 40 litro. Añarbeko Gipuzkoa presaren euri neurgailuak, justoki Aranotik gertu dagoenak, 241 litro jaso ditu metro kuadroko eta prezipitazioa pilatzearen ondorioz, Berako eta Lesakako hiriguneetan kalteak eragin ditu etxe bizitzetan eta bajeretan, bi hauek urez betez. Kalteak beran bildu dira bereziki, zia errekak gainezka egin eta gero. Lesakan bertzalde, Luizi batek 15 etxe bizitza inguru kaltetu ditu. Pasatu dena hori, goizeko laurden gutxitan edo nik deiba jasotzen dut, SOS Navarratik, eta zia erreka hori gainezka egindula, eta hurbiltzen naiz nire gelako lehiorat, ikusten dut Kantxonberri auzoa dena erreka bat dela. Eta hortik, aktibatzen dugu emergentzia plana bigarren mailakoa eta jendartea bisatu, bomberokin egon eta dena martxan jarri. Erran behar da, hori pare bat ordutan gertatu dela dena, 120 litro edo erori omen dira eta ordua ere halakoa zen, gauez eta alde batetik pentsatzen genuen, eguerdiko 12 gertatuko balitz, igual jende gehiago dago kalean eta bar. Eta urak karri duen indarra izugarria izan da, kotxeak mugitu ditu, eta Ramirez presidente ordea, Beran eta Lesakan izan da. Kalteak baloratu eta errepideak konpontzeko tenorea heldu da. Bitartean, herritarrak auzolanean orain ezker eskuin garbiketa lanetan. Nafarroko gobernuak iragarri du asteazkenean onartuko duela hondamendi eremu izendatzeko eskaria gobernu bileran. Bitartean, kalteak jasan dituzten eta segurua duten pertsonek zuzenean jo ahal izanen dute ekonomia ministerioko aseguruen konpentsazio partzuergora. Azken honen kalkuloen arabera, uholdeek 4 eta 5 milioi euro arteko kalte materialak eragin dituzte zonaldean. Eta 5 egun eskas geratzen dira hauteskunde gauarako. Maiatzaren 28an jakingo da ze alderdik gobernatuko duen udaletxe eta foru aldundi bakoitzean. Baina momentuz ikus dezagun ze proposamen iragartzen duen alderdi bakoitzak euren kanpainetan.
Eta horregatik eskatzen dugu botoa. Alkilerrak topatzeko, beste etxebizitza politika egiteko, beste politika industrial bat egiteko, euskara eta euskal kulturaren defentsa bestera batetara egiteko, korrupzioari ateak ixteko. Norabide argia eta kudeaketa ona behar ditugu aurrera egiten jarraitzeko. Eta dezima gutxi batzugatik baitare kolokan egon daiteke eskuina, ultraeskuina gobernuetan sartzea. Durango denontzako lekua dago. Horretarako, gure proposamena nazioarteko etxea egitea da. Denok batera. Iruñar bakoitzaren ongi izatea da nere kezkarik nagusiena. Lehorteak eta klima aldaketak lehen sektorean izan ditzakeen ondorioak aztertzeko bilera egin dute sektoreko ordezkariek eta Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako zenbait erakundek. Eusko Jaurlaritza buru lehenbiziko aldiz elkartu dira eragile guztiak, nekazaritza eta klima aldaketaren mailan gaur egungo egoeraren analisia egin eta beharrezko neurriak eztabaidatzeko. Eusko Jaurlaritzak nekazaritza eta klima aldaketaren maila bildu du. Aurre ikuspenek sektorari aurre hartza eta laguntza eskatzen dutelako. Lehorteak eta klima aldaketak lehen sektoran izan ditzaketen ondorioak aztertu dituzte. Unezaiak bizi baitituzte lehen gaien presioan igoeragatik eta azken hilabetetako urfaltagatik. Uzta txikiago dago eta alde batetik belar gutxiago jaso da, batez ere Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan zertxo bait gehiago, eta aberen elikadura zaila izango da eta gaina prezioak gora egin du. Lehorteak oraingoz euskal gizarte osoari eraginez badio ere gogor jotzen ditu nekazaritza eta abeltzaintzako profesionalak. Testuinguru horretan kanpoan erositako bazkaren menpekotasuna txikitzeko eta laboreak ahalik eta modurik eraginkorrenan ureztatzeko beharra dagoela nabarmendu dute ordezkariek eta neurriak adostu dituzte horretarako. Bada animalientzako bazka ekoizpen handitu egingo da eta autokontsumoa sustatu. Aberek behar duten elikadura bertan neurri batean ere martxan jartzea eta horrek suposatzen du gauza desberdinak egin ahal izatea. Ur hornidurari erreparatuz gero uraren Euskal Agentziak txosten batean adierazi duenez egungo egoera duela urtebete baino txarragoa da. Naiz eta betetzen maila 70% gorakoa den Euskal Autonomia Erkidegoko urtegietan. Larrialdi neurririk hartzera eramaten ez duen egoera bat bada ere, kontuan hartu behar da joera horrek jada ekosistemetan duen eragina. Ildo horretan ekimen sorta bat planteatu da. Ur hornidura bermatu egin behar dugunez, ur hornidurako sistema osoa, azpiegitura osoak hobetu egin behar diala, indartu egin behar dirala, eta ditugun galderak baita ere gero eta gutxiago izan daitezen hobetu behar dugula. Horrela ur faltak ganaduaren elikaduran eta baratzen mantentzen eragin ditzaken arazoak arintzen lagundu nahi da. Eta hauteskundeekin jarraituz, Gasteizko hautagaien proposamenak jaso ditugu behi autobus elektrikoaren inguruan, ikusi. Behi oso proiektu interesantea da, oso proiektu berria da, eta ez bakarrik hori, orain momentu honetan Madrilen ari dira kopiatzen behi bezalako proiektu bat. Nik uste hasieran bazegoen kontra zeuden pertsona batzuk, baina gero eta gehiago, aldaketa nabarmena, gero eta jende gehiago dago behiren alde. Pentsain behar duzu, zenbat jende igotzen den behira. Inoiz baino gehiago, lehen LB izeneko linea zeukan, baino askoz gehiago, ezta? Horrek esan nahi du jendea oso pozik dago behirekin, bereziki erabiltzaileak oso pozik daude autobus honekin, eta nik uste dut bideo horretik joan beharko garela. Elektrifikatu behar dugu Tubisaren nolabait, autobus guztiak, ezta? Hori da bidea eta horretan ari gara. Uste dugu gaur egungo Tubisako flota berritu egin behar dela, uste dugu arazoak egon direla azken boladan, eta uste dut hori dela seinale inbertsio gutxi egin direla azken urteetan. Uste dugu elektrifikatu egin behar dela flota, eta elektrifikatu behar da flota osoa. Eta guk konpromisoa ematen dugu inbertsio handiagoak egiteko horretan. Uste dugu horretan etxeko lanak atzeratuta dabiltzala. Behiarekin, arazoa ikusten diote auto pribatua egunero erabiltzen dutenek. Gure ustez, saiatu egin behar gara, garraio, jasangarri, publiko, seguro eta osasungarria ematen hiritar guztiei.
Ikustekoa da ondorio onak ekarri dituela eta gero eta gehiago behia erabiltzen dela gure auzokideen partetik. Baina egia esan behar da, gobernua, PNV, EAJ eta Alderdi Sozialista ez du lan egin jendearen eskutik, ez du entzun jendeari eta azken finean honen ondorioa da hori jendea deserosoa egotea, baina behia aukera ona zen eta eman behar genuen pausua zen, ze garraio publikoaren elektrifikazioa egin behar genuen. Abiadura handiko trenaren proiektuaren harira, Espainiako gobernuak hasi ditu dagoeneko ibilbidearen zundaketa lanak Aralarren, Nafarroan. Gipuzkoako udalek jaso dute dagoeneko lan hori buruzko dokumentazioa, besteak beste, Atangoak eta Idiazabalagoak. Baina oraindik erabakitzeke dago korridorea nondik egingo den, Ezkiotik edota Gasteiztik. Aralarko zundaketa lanekin hasi dira abiadura handiko trena hortik igarotzeko aukerekin. Eremu horretako udalek, Idiazabalgo eta Atango udalek jaso dute azterketak egiteko baimen eskaria. Orain zehazteke dago baina, Nafarroaren eta Euskal Herriko atelakoaren lotura nondik egingo den, Gasteiztik edota Ezkiotik. Duela hilabete batzuk, instituzioek argi utzi zuten zein aukera lehenesten zuten. Espainiako gobernu eta Nafarroa Gasteizen alde agertu ziren, Jaurlaritzak Ezkioko lotura nahiago zuenean. Lehenengo kasuan Altsasu Gasteiz aukerak azpiegitura bikoiztea eskatzen du. Ibilbide luzeagoa izango litzateke eta zentzu horretan eragin zabalagoa izango luke sakana bitan zatituz. Sakanari eta lautadari eragingo die oztopo natural eta sozial gisa, bertako biztanleek lurraldearekin duten harremana modu garrantzitsuan aldatuz. Ezkioko aukerari dagokionez alternatiba honek bere gaindakar askoz laburragoa dela, baina bi aukeren artean garestiena. Aurrekontua 2.000 milioi eurokoa litzateke. Gainera zailtasun tekniko handiagoak ditu AHT-ak Aralarko mendigunari aurre egin beharko bailioke. Plana 21 kilometroko tunelekin zulatza da, gutxi gorabehera Lakuntzatik Ezkio itsasoko geltokiarekin lotu arte. Ezkiotik barrena Donostia eta Iruña 53 minutuan lotuko lituzke AHT-ak, Gasteiztik barrena berriz ordubetean. Era berean Gasteiztik Iruña Bilborekin 40 minutuan eta Ezkiotik ordubetean. Bien arteko ezberdintasun nabarmenena iraupenean dago. Momentuz ez dira akordio batera iritsi, baina lotura alde batetik edo bestetik egin bi proiektuekin aurrerantz jarraitzen dute. Izan ere Espainiako garraio mugikortasun eta hirigenda ministerioak dagoeneko eman ditu Aralarren egin behar dituen zundaketa lanekin hasteko lehen pausoak. Gipuzkoako udalek dagoeneko jaso dute lan hauen dokumentazioa eta baimen eskaria. Eta gaur jakinda Gipuzkoako metalgintzako lan hitzarmen berriak, ELA eta UGT sindikatuen sinadura besterik ez duela izango. Duela egun batzuk, labek gogor kritikatu zuen bi sindikatu horiek adegirekin hitzartutakoa, eta espresuki aipatu zuen ELAk Gipuzkoako patronalarekin aliantza duela. Gaur dira ituna sinatzekoak. Gipuzkoako metalgintza! Borroka! Borroka da! Bide bakarra! Ez dugu etxiko! Ez dugu etxiko! KPIa ez da bermatzen soldata errealetan, patronalak duen orduekiko malgutasuna ez da ikutzen, 9. artikulua, lan osasunaz ez da ez hitz egiten, eta ordu jaitsiera simboliko bat besterik ez du jasotzen. Bestetik, Arabako zahar egoitzetako langileek lehenengo greba eguna abiatu dute ELA eta LAB sindikatuek deituta. Alde batetik, Arabako lehen hitzarmena negoziatzea eta sinatzea exigitzen dute, eta bestalde batetik, Bizkaiko eta Gipuzkoako adinduen egoitza pribatuen baldintzak izatea eskatzen dute. ELA eta LAB sindikatuek bi greba egun deitu dituzte maiatzaren 23an eta 24an Arabako adinduen egoitza pribatuetan eta etxebizitza komunitarioetan. Lehenengo greba egunean manifestazioa egin dute Gasteizen. Arabako lehen hitzarmenaren negoziazioan patronalen blokeoa
salatu dute. Azaldu dutenez, urrian egin zituzten lehenengo manifestazioak eta grebak, eta egoera aldatu ez denez, aldarrikapenak berriz kaleratzea erabaki dute. Nahi duguna da gure Arabako lehenengo hitzarmena eta bigarrena da Bizkaia eta Gipuzkoako ekiparazioa, azken finean langile hauek 1.782 ordu lan egiten dute, 1.000 eurogati eta Bizkaian 1.582 ordu 1.200 eurogatik. Ordune nahi duguna da haien ekiparazioa, Osea, lan berdina, soldata eta baldintza berdina. Negoziazioa guztiz blokeatuta dago, guk etengabe aldatu dugu gure eskaera, gure plataforma, soldaten aldetik, eta bueno, orain egoera, da azken mai negoziatzailea martxoan izan genuela, martxoaren 15ean, eta gaur egun ez daukagu inolako erantzunik. 4 urte baino gehiago daramatzate sektore honetarako hitzarmen bat eskatzen. Sindikatuek sektore feminizatuko langileak eskertzeko eta baloratzeko premia aldarrikatu dute. Arabako Foru Aldundiari eskatu diote zaintzak negoziotzat ez hartzeko eta azpimarratu dutenez zaintzak publikoak izan behar dira. Maiatzaren 23an manifestazioa egin dute 11etan plaza berritik Aldundira. Maiatzaren 24an berriz 11etan elkarretaratzea antolatu dute Los Desamparados plazan. Bestetik, atzo iragarri zen Bizkaiko Ostalaritza langileek lanuzteak egingo dituztela ekainaren 1ean. ELA, LAF, UGT eta Komisiones Obreras sindikatuek 3 orduko 3 lanuzte iragarri dituzte hitzarmen duina eskatzeko. Manifestazioa ere egingo dute arratsaldeko 8etan. Gaizaldatuta berriz, asteburuan jazo direnei begira, omenaldietarako tartea izan da Nafarroan, ez da Leire? Asteburuan Iruñako Ezkaba mendiko gotorlekuan preso egondakoei omenaldia egin zieten. Aurtengoa 85. omenaldia da ihesaldia izan zenetik. Aurten emakumeak izan dituzte bereziki gogoan, presoen amak, emazteak eta alabak. Gainera, espetxe zaharra memorialeku izendatu zutenetik, lehendabiziko oroimen ekitaldia da. Ia zederra zilegi balitz, urra albaledikatea, ni ez nintzake ontzigabeko itxaz gizona algea. Iaz betea zilegi balitz, nun bai balego bakea, ni ez nintzake txertzeko lore dien maitalea. Ni ez nintzake oinazearen menpeko miserablea, oiuzekenen destinatzaile txipenaren semea. Horrez gain, omenaldiez gabiltzala, Ezkabako gotorlekuan ere ekitaldi bat izan da asteburuan. Zer gehiago dakigu Leire? Duela 15 urte zendu zen Iñaki Otxoa de Olza mendigoizale iruindarra Nepalen Annapurna mendian 7.400 metrotan. Asteburu honetan omenaldia egin zaio Beriain mendian bere familia eta lagunen esku. Beriain mendia Iñaki Otxoa de Olzaren mendikutxuna zen. Bertara maiz joaten zen entrenatzera eta plazerra hartzera.
Omenaldia Unanu herrian finitu zen. Baitango lurraldetan non geratzen den denbora, non ez dagoen arnaz bideri, non ez goazen inora, non oiukatzen urbiltzen garen erraldoiaren ondora, igona zazu nire mendira, zure gailurretik gora. Eta kiroletan, bizitur jaialdia iritsiko da Gasteizera ekainaren 4ean. 2023ko turrari ongietorria emateko eta bizikletaren erabilera sustatzeko jaialdia da. Maiatzaren 7an Donostian izan zen, ekainaren 4an Arabako hiriburura helduko da, eta ekainaren 25ean Bilbora. 9 kilometroko ibilbideak Gasteizko erdigunea zeharkatuko du. Azkenean ikaragarria da, ez? Ikusi dugu hemendik Euskal Herriko itzulia ateratzen denean, oso polita dela, eta orain Frantziako turra izatea, txirrindularitzan munduko eventu handiena dena, ikaragarria da, bai. Eta elkarrizketari tartea zabalduko diogu orain. Gaurkoan Mikel Serranorekin egin dugu hitzordua, Zumarragako PSeren alkategaiarekin. Gaur baso ekologiko eta jasangarrietaz hitz egingo dugu. Baso bizietaz, alegia. Nafarroaren azaleraren parte importante bat ordezkatzen dute. Gure bioaniztasunaren gordale dira. Ura edo oxigenoa bezalako elementuak eskaintzen dizkigute. Eta gizakiarentzako natur baliabide bikainak eskaintzen dituzte. Hortaz hitz egiteko erreportaje interesgarri bat eskainiko dizuegu. Eta beti bezala solasaldi eder bat. Bukatzeko, gure ahosapaia gozatzeko errezeta eder batekin eta goxo batekin amaituko dugu. Beraz, ongi etorri denon topalekua den geltoki honetara. Amabiterriak iritsi direla, heldu zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta hortarako hemen dugu gurekin Mikel Serrano, Zumarragako alkatea, eta baita ere, postu berean jarraitzeko PSeren hautagaia, aurtengo hauteskundetara begira, ondo etorri. Kaixo, mila esker. Gurera. Eta tira ez, horixe, hauteskunde kanpaina betean gara, azken txampan sartuta igandera begira, nola zara bizitzen aurtengo kanpaina aldi hau, nola aurkitzen zara igandera begira? Komentatzen eginen, ez? Honelako kanpainak eta izaten dira pixkat punto algido izaten da kanpaina azkeneko txampa hau, ez? Azkeneko 15 egun hauek eta komentatzen eginen bezala, ez? Legealdi oso intenso izan da, ez? Pandemia ia ahaztuta daukagun guztiok, baina azkenen bai jardunean buru belarri sartuta egunerokotasun hortan energia asko suposatu izan zuen harrek eta legealdi osoak izan du, ez? Bete beharreko lan asko, eta horren bukaera gisa, kanpaina dugu, eta kanpainako azkenen pintzela dagoetan buru belarri sartuta, eta azkenekon
jendearekin, bizilagunekin, Zumarratarrekin. Eta guagun azkeneko konpromesu hori berresteko aukerak eta mahai gainean jartzen. Bai, ez zen ere badirudi pandemia aspaldi iragandako zerbait dela, baina ez horretan eta momentu horretan lanean egon zinetenak eta gainera udaletatik, ez zer nolako zailtasunai ere aurre egin behar izan zenieten eta ez legegintzaldi honetan gertatu da. Eta hori ere bada importantea gogoratzen. Eta gainera ez aipatzen nola azken 6 legegintzaldietan Zumarragan PSE izan den alkatetzan zu 2008tik ona oker ez banabil nola aldatu da Zumarraga postu horretara iritsi zinenetik. Eraldaketa handiak izan ditugu, ez? Bai egia dela gure zeina identitate delako horiek ematen duela, ez? Aukera askotan ebai jendearekin hurbiltasun eta gertutasun hortan izateko. Nik askotan esan dut, alkatetza ez dagoela bulego baten, baizik eta Zumarraga osoko bide plaza edo iskin guztietan, ez? Eta herritarrekin harreman horrek ematen du aukera, diagnostiko hori egiteko, zein dan Zumarragaren dauzkan beharrak, eta hortik aurrera planteatu, ez? Behar horiei aurre egiteko proiektu ezberdinak. Eta horrekin batera ere bai egia dela azpiegitura aldetikan esanguratsuak izan dira, ez? Legealdi guztiagoetan egin izan ditugunak, ez? Estazio intermodala, non uztartzen diran, ez? Garraio publikoa, lurralde bus, parking pribatua badaukagu kotxeentzako, bide gorria, honekin batera ere bai Renfe edo treneko ere bai estazioa. Hortaz aparte interpretatu zentroa, esanguratsu izan da gure pixkat joia dela korona dan Antioko Baselizaren inguruko interpretazio zentroa, museo bat egin eta bertan ebai errestaurante bat egin. Bertatik ibilbide paisajistiko bat oso esanguratsua danak eta guztio konbidatzen ditutenak, Zumarraga gerturatu, Baseliza ikusi eta bertatik Zumarratarraz eta Zumarragaz disfrutatzeko. Eta honekin batera ere bai eraldaketa oso nabari bat. Azken finean ere bai irisgarritasuna oine danon ahotan daukagun hori aspalditik Zumarran hasi ginen. Eta horren adibide ditugu, zaharberritu izan diran kale asko, kale ugari, peatonalak egin izan ditugun batzuk, eta honekin batera ere bai, jardunean segitzeko, zaharberritze hortan, pixkanaka gutxiko geratzen zaigu, baina ondio badaukagu lana. Eta azken lau urte hauetan zehazki zer azpimarratuko zenuk aipatu gutarteka ez nola pandemiare horri izan den, eta horrek zailtasunak ere eragingo zituen? Bai, gaina eten oso brusko bat izan zen, ez? Honelako kudeak eta lanetan ibilitako guztiok, ez? Jasan genuen pandemiare aurre egiteko, eta askotan egin izan den, eta horrenbestetan haitatu izan den, honen hoja derrutarik etzegon, pandemia bati nola aurre egin. Eta, bai egia dela, jardunean ibilita, 24 orduz buru belarri sartuta, eta horre bai, balorean jarri nahi dut, garai baten egin izan genuen bezala, gehien bat teknikarien lana, nola bultzatu intziran funtzional guztik eta nola jardunean bakoitza bere erantzukizun eta nola aurre egin genion pandemiari. Azken finen, zerbitzu ezberdina prestatzen segitzeko eta Zumarraga gure kasuan ez etenteko eta bere hortan ez geratzeko. Eta horrek bai eman zigun aukera, 2-3 hilabeteko etenaldi horrekin, pixkat berriz berraztertzeko zer eta nun jarri behar genituen plangintzako, legealdiko plangintzako proiektu nagusiak, eta bere hortan moldatu egin izan genuen, eta hor tarten bai izan zen, bertako lehenengo sektorea, merkataritza, ostalaria, baina horiekin batera ere bai eta paraleloki ere bai inbertsio aldetik bai ez dugu edaten, urte guztitan egin izan ditugu obrak, eta horrek bai ematen du. Azkenen kudeaketa publikotik aparte eta diru publikoak bideratu genuen, inbertsio egiteko, ekonomia berrizen mahai gainean jartzeko, eta horrek eman zion pixkat bizia eta bultzada, bertako ostalari, komertzio eta guzti hori bertan erosi eta kontsumitzeko. Beraz guzti hauek aintzat hartuta, zergaitik jarraitu behar du Zumarragako gobernuan PSEk? Azkenen bai eskarmentuko taldeak erralako, eta alde hortatik bai eta komentatu izan deten bezala, askotan, nik ez dut kunpitu ezin dezaketen ezer eskaini, eta alde hortatik horrek ematen digu, esan deten bezala herritarrekin, Zumarratarrekin, lehenengo momentutik harreman horrek ematen digu zertzu diran beharrak, momentu txikietatik, behar txikietatik behar potoloetaraino, eta horrek bideratzen digu eta eskarmentu izan bezalakoa, hau da 2008an esan da, askotan kontatzen ere bai zailtasuna dauzkat, laugarren, bosgarren legealdia izango da, alkate gai aurkezten izen hontan, eta honekin batera ere bai horrek bai ematen dulako pixka bultzada hori, eta gehien bat egingarriak diran proiektuak jartzen ditugula mahai gainean, lehenik eta hemen zeintzu diran Zumarraga eta Zumarratarren beharrak ikusita.
Proiektuak aipatu dituzu, justu egun hauek boto askatzaz aparte badira, aurrera begirako programa jendarekin elkar banatzeko eta iritziak ere jasotzeko, asmo handiko programa bat aurkeztu duzue, datorren legegintzaldira begira nolako harrera izaten ari da? Ona, esaten dut, azken finen jendea gerturatzen zaigulako eta gerturatzen zaitelako, esanez azketen beraiekin komentatutako eta berak planteatutako behar horiek asebetetzen dituela proiektu horrek, edo gure programa horrek. Honekin batera ere bai oso aitatu izaten da, irrisgarritasuna, auzoak eta bideratzeko eta lotzeko legealdi hontan azpiegitura nahiko potente bat, aszensore bat egin genuen, goiko partea, beheko partearekin lotzeko, eta honekin batera goiko partearen zaharberritze lan horietan buru belarri sartuta gare. Beraiek bai ikusi izan dikutelako, beharrak orain dela 30 urtekoak direla, eta honekin batera ere bai, mahai gainean jarri izan ditugula, praktikamente Zumarragako auzo guztietan orain arte izan ditugulako ekimenak eta izan ditugulako obrak, baino jardun hortan segitzeko intentzioz gabiltzelako. Bai, aipatu dituzu honekin herritarren kezketariko batzuk, normala den moduan irisgarritasunak badu inportantzia handia herrian, eta horretaz apartez programari bere osotasunean erreparatuta sakontzen hasi baino lehen zer nolako politikak ditu erdigunean, nahiago ere orain parte hartzeaz ere aritu zara handi batean? Bai, guk ulertzen dugun parte hartze prozesu ezberdin horiek jendearekin egoteaz aparte ere bai sortuak izan dira legealdi hontan foro ezberdinak non beraiekin partekatutan ikusten dugu Zumarragako geroa eta ibilbide hortan bide lagun izango ditugu, Nagusien aldetikan badaukagu hor Consejo de Mayo delako foroa hori uztartuta, beraien bere perspektibatik eta bere begiekin nola ikusten duten eta ze behar dauzkaten Zumarragak, aurreko legealdian inbertsio oso importante bat egon zen zahar egoitza dan hortan, goiti bera zahar berritu egin genuen 4 planta daukan egoitza bat, justo zentroan plazan eta Zumarratikan oso, udaletxetikan oso gertu, eta aura goiti bera zahar berritu izan zen beraiek behar dituzten zerbitzu horik eskaini ahal izateko. Baina honekin batera ere bai, UNICEF-en eskutik, Ciudades Amigas de la Infancia delako proiektu mankomunian da mundial hortan parte hartzen gara, eta bertan bai nerabe eta aurrek daukate bai aukera foro hori egina bai dago, ekarpenak egiteko, beraien ikuspegian nola ikusten dute Zumarragako gero hori, Eta hori ere bai parte hartzeko prozesu esanguratsu bat dauka. Legealdi hontan bai egin izan dugun TEC komunitate energetikoa, eta bertan bai 200 gorako familiare parte hartuta, beraiek bai egiten dute ekarpenak eta energiaren kontsumoaren demokratizazio hortan buru belarri jardunean da ere, eta alde hortatik bai enpoderatuta dagoen eragile oso garrantzitsu bat dugu, eta honekin bai partekatzen ditugu aber non izango diran aurreneko edo aurrera begirako behar horiek. Orduan alde hortatik parte hartze prozesu ezberdinak dauzkagu, zer nolako Zumarraga nahi dugun hortan ondo parte hartzeko eta kontu horiek guzti horiek asumitzeko, eta honekin batera horregatik bideratu izan dugu programa hori guztiekin konpartituta. Bai, ez izan ere udalak ditugu administraziorik eta gertukoenak, herritarrek eta zer hobe, herritarren, iritziarekin aurrera egitea, eta orain hasieran aipatu zu hor zahar egoitzaren eraberritza eta abar hau badago lotuta erronka demografikoarekin, baita zaintzarekin ere handi batean horri ere jarraipena eman gura diozu, datorren legegintzaldian nola? Elkar zainduz proiektuaren barnean. Hor badauzkagu Zumarrak dauzka 65 urteki gorako ehuneko populakuntzaren ehuneko 25 inguruz dugu. Zumarragako herri batentzako oso altua da. Eta honek bai ematen du pixkat bidea, nondik bideratu behar ditugu gure politika sozial horiek. Karzainduz proiektua guztiek barneratzen ditu. Alde batetik handakagu kontseilu hori, bideratutako kontseilu hori, partekatzen degunak egunerokotasun hortan zeintzu diran behar horiek, eta honekin batera ere bai, badauzkagu beste behar batzuk asebetetzeko, beste zerbitzu edo proiektua martxan jartzeko aukera. Eta hortan ebai badaukagu, atenzion diurna delakoa, pertsonak ebai bakardadean ez egoteko beste aukera batzuk. Badauzkagu ebai altzermenari kontra egiteko, legealdi hontako aurkeztutako proiektu hortan pixkat garunak eta bakoitzaren sentsazio guzti horiek aktiboak mantentzeko proiektu ezberdinak.
Eta, guzti hori ere bai, beraiekin konpartituta eta beraien behar horiek asebetetzeko mai gainean jarritako beste proiektu ezberdinak. Ez da horrekin batera gainera, erronka demografikoa aipatuta gaztengan ere bada fokuan jarrita, hor han eta hemen araz edo gehien gailentzen ari den arazoetariko bat bada etxe bizitzen afera edo emantzipazioa bera, horri bada heltzerik udaletik? Bai, horren jakitun izan gera, esan bezala 2008-tik nator alkate erantzukizun horiek izaten eta honekin baterara betidanik izan ditugu. Bai egia da gure emantzipazio etxetikan irtetzeko urte horiek Europar mailan baino 2 urte beranduago izaten da, 30, 30 urte ingurun. Eta honi ere bai heltzeko alde batetik aurreko legealditan jarri izan ditugun ayudas a la emancipación, emantzipazio hori ahalbidetzeko bikote batek edo pertsona edo gazte batek aukera daukalako etxebizitza bat alokatzerako garaian bere ingresoen arabera diru laguntza bat eskaintzen da Zumarragako udaletxetik. Baina honekin batera eta horrekin bai konpartitu izan zen Gaztelagun uste dela Eusko Jaurlaritzako beste ekimen batekin, komplementagarriak izan daizken hoiekin. Baina jakitun ze behar dagon eta ze etxebizitza behar dagon Zumarragan eta orotara Euskadin eta Gipuzkoan hitzarmen bat izan genuen aurreko legealdin Bizesa eta Eusko Jaurlaritzarekin eta honekin batera 8 etxebizitza dauzkagu eta ja planta bajatikan ja gora hasteko intentzioekin dabiltze. Horiek bai urtebete terdiko epe hortan bukatuak izango dira eta alkiler soziala bideratuko dira gehien bat eta lehentasuna emanez jende gazteentzako, gure gazteentzako. Gehien bat bere bizi proiektua Zumarragan egin ahal izateko. Edo nola ere, ez da bakarrik gaztei bideratutakoa, izan ere ikusi dugu, baina orain krisialdian hitz, eta abarrez hitz egiten den honetan, herritar guztiek ere bautela sailtasuna batzuetan etxebizitzara zeitzeko. Bai, horregatik eta inkluso jende nagusi, eta jende nagusientzako badauzkagure beste ekimen bat, 24 apartamentu dotazional egingo ditugu, ja derriboa egin izan da, aurretik bai izan dako zahar egoitza batena, eta Faustin Orbegozo 1982an egindakoa bat, baina 2008an ja testigu eman zion egunean eta indarrean dagoen gerontologikoari. Eta bertako fundazio pribatuarekin harremanetan izan da, adostasun batea iritsi ginen, aurra erosi, bugatu eta baita bizezakin daukagu harreman bat, eta hitzarmen eman zinatuta 24 horiek egiteko, eta horiek bai bideratu izango dira lehentasuna jende nagusientzako, baina ustartua zebai jende gaztea. Honek nola gauzak bizi berritu egingo ditu baita ere, lehentxeago aritu gara irisgarritasuna, sirigintzari helduta, ez dakit justu baduzuen zerbait ikusten duzuena premiazkoa baduzuena datorren laburtetan egiteko. Bai, alde hortatik ondo komentatu izan dezun, eta kasu honetan astensore bat jarri eta programatuta daukagu, beste zahar egoitza izan dako, beste apartamentu dotazional hauetara iristeko, eta honekin batera ere bai goiko partea, gerontologiko ingurua, ospitalia ingurua daukagun beste 2 proiektatuta dauzkagu, goiko partea eta beko partea lotu alizateko. Hau da, eskilera gabeko guneak izateko, alde batetik zentroa eta goiko parte hori lotu alizateko. Eta gero ere bai segituaz bai daukagu, legialdi hontan bai Europear Fontsiak izan ditu esanguratsuak izan da, 1.000 eurotakoa aurrekontu batekin Zumarragan, eta honekin bai, lekua, espazioa irabazi diogu herritarrentzat eta peatonalentzat, peatonala egin izan dugu zentroko gune bat, plaza zahar berritu izan dugu, Euskadi plaza zahar berritu izan dugu, eta honekin batera ere bai segitu nahi dugu intentzio horrekin, pixkat espazio horiek orotara jendeari herritarrei berreskuratzeko, eta honekin bai, pixkanaka beste goiko parteko beste zonaldean badauka gure bai 4.000 eurotako aurrekontu batekin, bertan egin beharreko, faseka egin beharreko zahar berritze lan horiek eta guzti horiek ahalbidetu gaur dagoen legealdiarekin eta irisgarria eginez. Alaxe jarraitzen badu planak ikusiko dugu, Zumarraga irisgarria. Eta honetaz aparte ere, aipatzen nola, Euskal Herrian orotara industriak azken hamarkadetan eraldaketak jasan ditu, eta tokiz-toki erronka ezberdinak agertzen dira hor, eraldaketa batetaz ere hitz egin izan duzu Zumarraga, nola iritsi altzaio industriari? Kasu honetan bai oso egoera zaila bizi izan genuen Arcelorreko itxiera. Neri tokatu zitzaiten, lehenengo 2008an
ekonomi eta finantziario maila, mundu mailan krisi aurra akudiatzea, gerora etorri zan handikan eta 8 urtera 2016an Arcelorren itxiera, eta horrek bai aukerak eman zizkigun berriz berraztertzeko zer aukera industrial izango eta suertatu zitekeen Zumarragan. Geroztikan bai buru belarri jardunean egon izan gera egunero, eta legealdi honetan suertatu izan dira. Alde batetik transizio ekologikotik, eskutik industriarekin ustartuaz, eta europear funtsak direla, planteatu izan deguna, mahai gainean planteatu izan da, ekonomia zirkularren polo bat, Honek zer esan nahi du ez bakarrikan industriak ekarri, baizik eta industria horiek behar dituzten profesionalak ezteko eta azteko behar daukagu lanbide eskola bat, Ugle lanbide eskola, eta honekin bertan ikasketak bideratuko ditugu, masterrak direla, ikasketa ezberdinak direla, bertan behar diran, eta enpresa honek plastikoaren inguruan eta ekonomia zirkular horren inguruan behar dituzten profesionalak sortzeko. Eta honekin batera bai, abia puntu oso esanguratsu izan da, ekonomia zirkular, plastikoaren ekonomia zirkulara, gerora begira aukerak eskaintzen duen industria bat alako, eta honekin batera buru belarri sartuta garelako. Eta alde mahai gainean jarri nahi detena da, administrazio ezberdinak, zu komentatu izan dezu, udalak izaten direla gertukoenak eta alde hortatik apalenak, humilenak, baina foru aldundikin, Gipuzkoako foru aldundikin harremanetan, honekin ebai ministeritzekin, industria ministeritzekin eta transizio ekologikoaren ardura duen Teresa Reberakin beraiekin ebai harremanetan izan ginen, eta horrek ahalbidetu izan du ekonomia zirkularreko plastikoaren ekonomia zirkularreko polo hori Zumarragara ekartzea. Esanguratsua da, lau administrazio guzti hauek bideratuta garela proiektu sendo baten ingurun, eta Gipuzkoantzako estrategikoa dan eta Zumarragarentzako estrategikoa dan proiektu hortan goraipatu nahi dutena da administrazio guztiak izan degula, kogobernantza parte hartze prozesu guztietan bide lagun gerala eta danok eskutik hartutagoa zela. Eta ekonomia hitz egiten gabiltzala, tokiko ekonomiari ere erreparatu behar diogu, hor bestak beste Zumarragan badugu entxutetsua azoka, bera, ala ere komertzioen aldetik ere badukazue bestelako ekosistemat osatua, zer nolako osasuna du? Oso indartsu ibiltzen da, pandemi garaina berriz ere bai aitzatuko dut, pandemi garaina oso murriztuak izan ziran, guztiok gertutasunetik lehenengo sektoreko produktu guzti horiek erosteko aukera, baina bai egia dela horrek bai ahalbidetu zula, berriz planteatzea eta askartzea guk gure plangintzan pixka gerora begira planteatuak genuzkan ekimen batzuek indarrean jartzeko. Eta lehenengo sektoreari begira zan Zumarrako azoka. Zumarraka azokan bertan bai parte hartze prozesu oso potente bat eginaz, maigaineratu genituen, zeintzu ziren bertan genuzkan erronkak eta beharrak, eta biek asebetetzeko beraiekin konpartituta, Zumarragako plazaren zaharberritze lanak eta bukatu ondoren, nola moldatuko genuen beste azoka berri hori, Zumarragako azoka berri hori. Hori beti ere gune izanez, bai beste turistiko da, beste ekimen baten eskutik, eta bertatikan bertarare bai produktu ezberdinak saltzeko aukera izanik. Bertan lehenengo sektorearekin binkulatutako dauzkagu 19 bat postu, eta guzti horiek Zumarragara larun batero zapaturo etortzen dira, eta guk balorean jarri nahi deguna da bai, gure salmenta horiek bertati bertara egitera. Internet ondo dago, eta honekin bai beste aukera bat eman zanez, klik eta jaso beste proiektu baten ingurun, baina guk sustatu nahi deguna da bertati bertara produktuak ikusi eta produktu horiek erosteko aukera. Eta honekin batera ere bai, gero komertzioarekin eta ostalarekin bere plangintza osotasun batean sortatu izan da, eta bertako ekonomia nahi dugu pixkat berriz indarrean jarri, eta guzti hortarako behar dirantzuri guztiak jorratuz eta jarriz, aurrera begira Zumarragara bai pixkate eta indartsuago suertatzeko. Aipatzen dituzunak eta garaiotan klik eta jaso esan duzula, azkenan teknologia berrietararen nola egokitu behar garen une oro, eta zurrendik hor udaletik ere ibiliko zarete lan handiak egiten. Bai, Europear funtsetara aurkeztutako proiektuetan Zumarrako azoka zegoen, eta bertan bai digitalizazioare bai parte oso garrantzitsu bat izan da.
hortarten bai Gipuzkoan izanatik bai famosoa izan danakoa, ez? Eta nahiko ikamika suertatu izan da, gehien bat igual lehenengo sektoreko produktuak izan dituzten nagusiekin, ez? Pixkat belaunaldi aldaketa bat dago, eta alde hortatik bai gauzak bai txukun egin behar dira, eta alde hortatik bideratzen da tiket bai bere hortan eta zena daukan proiektu hori, baina gero hori egokitzeko hortatik egin izan dituko formakuntza tailerrak, eta honekin bai digitalizazio aldetik beste ekimen batzu mahai gainean eta aukera emateko, aukera eman zaie bertan egiteko, ez. Horrek bai izan du esanguratsua, esan bezala, Europear fondoak izan ditugu ondala ia 2 urte, eta oso arrakasta handia izan du eta oso azeptazio ona. Gero gaur egungo testuinguruak ere bultzatzen gaitu trantsizio energetikoan, jasangarritasunean pentsatzera, ez? Proposamenak egitera, hasieran lehen balorazioetan, ez? Azken urteetan egindako ibilbide horretan aipatu dituzu batzuk, aurrera begira zer edo nondik jorratu nahi duzu ildo hori? Alde hortatik ekimena pixka sakondu eta indartu, ez? Zumarragatek tokiko energia komunitatea horri ere bai indarra eman, ez? Gogoratu nahi dut, Zumarra izan dela Euskadiko lehenengo komunitate energetikoa sortu izan zena, ez? Tokiko energia komunitate hori sortu izan zena. Hori jorratzen jun, bai ikastetxe batekin ari gera harremanetan, beraien zapaiak bai erabiliaz komunitate honi orain arte 200 bat lagunen edo familiaren ekarpena dauzkagun hortan beste 100 batera egiteko, zerrenda dago, sartzeko zerrenda dago, eta horrek bai albidetuko du pixkat hori ere bai handitzeko. Eta honek ematen duna da energiaren demokratizazio hori orain arte eta askotan aitatzen dana, ez? Azkenen bai esanguratsua izaten da gure energiaren faktura hortan, argindarraren faktura hortan, plakaen gatik 20-30%ko jaitsiera bat daukagula, eta gero 70% beste 70% horren ingurukoa erosketa mankomunatuak albidetzen du komerzializadora danadakorekin hizketan egindage alik eta preziorik onena lortu, ez. Hori indartuz eta hori sakonduz goaz aurrera. Eta honekin bestela beste atal bat daukagu, tokiko energia komunitateo industriala nahi degula sortu, hortan ari gera, Zumarrako 27 enpresakin tarten abegia hizketan, eta ja bidera eginez goaz, eta honekin batera ere bai, pixkat alde hortatik autokonsumadan hortan, eta transizio energetikotan eta bide lagun behar ditugun beste administrazio guztiak kontutan hartuta, orain arte hitzetikan ekintzetara pasatzen ari gera, hori ja egin izan zen garai hartan komunitate energetikoarekin, eta honekin batera hurrengo pausoa komunitate energetiko hori industriala bihurtu, eta honekin batera aurrera segitu, kasu honetan energia daukagun bizka zailtasun guztia saihesteko. Mintzat eredua bada horre Zumarragan. Eta honekin ere lotuta badaudez parke eolikoak. Justu azken urtetan hainbat eta hainbat tokitan ikusi ditugu honekin lotutako albistakia geroz eta gehiago, ez? Irakurtzen ditugula eta ikesteko ere badaukagula asko arrabotsa ere sortu izan da Zumarragan. Zertan da auzi hori edo zer mezu duzu zabaltzeko ez kezkatuta ageri den jendeari? Zumarragan benetan ez da honelako zu komentatu izan dugu arrabotxik suertatu. Bai egia dela inguruko beste herri batzuetan Azpeiti tarteko, Aramaion eta honelako, ez? Aramaio pixka luzeko geratzen da, baina Eskorriatza ingurune bai nahiko astoratuta ibili izan ziren, ez? Zumarragan ez da honelakorik suertatu, bai egia dela lehenengo momentutan eta Eusko Jaurlaritzaren plantamentu hortan txintxeta jarrita, eta Zumarra Azkoiti, Azpeiti hor gune eta muga diran oleta inguruneko beste gune horietan jarri izan ziren, ez. Baina oraindik ere azterketa prozesuetan gabiltz, oraindik ere ez dago baiezkorik hori aurrera segituko danik enpresek eta egindako planteamentuk eta Eusko Jaurlaritzarekin daukan harreman hortan aurkeztutako hortan, eta benetan esatezut eolikoa dan berriztagarria dan energia horren ingurun, Zumarragan bai edala aurkezpena egin izan zala, enpresaren partetik zein izango litzateken lekua eta enpresaren eta talde politiko guztiekin, eta guztiok adostu zuena o kontrakorik ez zuen esan inorrek, eta honekin batera ere bai pixkat oraindik ere bagare epe baten, non aztertu egin behar dan, ikusin behar dan aurrera dikon, eta hala izan esker ere bai ze onure
ekarritzazken onelako proiektu batek. Alde horretatik, benetan esatezut, ondio Zumarragako herrian ez dagoena onelako arrabotxik eta onelako ikamikarik ez gai honen ingurun. Eta berririk agertzen da izango gara, aipatzen dituzunez, bukatzeke diren prozesu guzti horietara, eta tira ez, aipatu ditugu hainbat ertz, aurrera begira ez, aurkeztu zuen programa horren ingurukoak, badira beste hainbeste ez, denbora ez daukagu guztientzako, alare ez dakit baten bat, bai azmarratza gustatuko litzaizukeen, aipatu bezuguna. Bai, industriaren inguruan eta komentatu izan duten bezala, ez, ekonomia zirkularreko plastikoaren, poloaren inguruko hausnarketa hori erreferenteak izateko aukera daukagula, ez Gipuzko mailan, Euskadi mailan, inkluso estatu mailan, eta bertan bai egia dela arrabotsa sortu izan dela intenzionatutako arrabots bat oposizioaren partetik, eta gehien bat maigainean jarriaz, eta ez konparagarrik zeintzuk izango diran proiektuak, ez. Eta hori argitu nahiko nuke, esanez, oposizioak aurkezten ari dira errauskailu bat nahi dela montatu Zumarragan, hori ezezkoa eta hori gezur borobila da. Beraien agertutako bideo baten, fotomontaje bitako bideo baten, bertan agertutako lehengaia errausten duten lehengai horiek brikak eta plastikozko botelak direlako. Eta bertan eta plastiken hori lideratu behar duen proiektuak horrek egiten duna da materia lehen gai bezala errefusia dan film, hau da, pipak, patata, plastiko, goxoki plastiko eta envoltura guzti horiek hori lehen gai bezala erabili, prozeso kimikoa baten non oxigenorik ez dagon, hau da, errauskailurik ezin daiteke izan, lortzen dugu gero ere grado alimentizio daukan beste produktu bat. Eta hori da takoila. Orduan, beraiek intentzioz egiten ari direna da, herritarrak nahastu, baina, haure bai, aspaldiko kontu bat da, ez? Arazo bat sortu, hori politikan, azkeneko, ez dakit, zenbate eta ehundakatu urtetan egindakoa, ez? Arazo bat sortzen dugu, errudun bat jartzen dugu abia puntu bezala, eta honekin nahi deguna da pixkat beldur hori zabaldu, eta gero honekin hauteskundeak irabazi, ez? Nik eskertuko nuke danok gauza beraren ingurun hizketan itea, eta ez intenzionalki gertatzen ari dana. Baina, guzti hori ere bai, aspalditik bai izan ditugu honelako beste ekimen batzuk, eta Zumarrako herriak jakin izan du aurrera begiratzea, eta honekin Zumargarentzako eta Zumarratarrentzako zer dan ona ikusten, eta gehien bat zeinek ikusten ditu bere beharrak eta zintzo portatzen danez. Eta alde horretatik, lasai alde horretatik, baina gauzak bere hortan zertzu izaten da eta bakoitzari bere izena emanez, ziurrenik aurrera segitzeko Zumarra handi bat lortuko degula eta non artean. Premisa horri helduta beraz Mikel bukatze aldera ez, justu aipatu zu hortarteka ez, Zumarra nahian honekin ez, kanpainan, badela ikamikarik edo ez, egia da orokorrean ez, askok eta askok hitz egituntela lokaztutako kanpainaz, gero ere hor bada abstentzioaren beste foku bat, ez dakit ez, bukatze aldera Mikel Zumarragako herritarrei zer mezu bidali? Gehien bat orain arteko ibilbide hori berrestean berretxin eretela, ez? Alde horretatik bai esan duten bezala, ez? Egingarriak diran proiektuak jartzen ditugula mahai gainean, aurretikan herritarrekin eta herriko beharrekin kontrastatu eta diagnostikoa egin eta gero, ez? Errealitate guzti horiek mahai gainean direnean, Zumarrak jakin izan du, egoera ezberdinei, egoera latz askori, 2016koa esaten dut, baina horretik bai izan dira, ez? Aurre egiten, eta hori da Zumarraga eta Zumarratarren birtutea. Honelako egoerak kontra etortzen diren hortan, aukera daukatela, bere hortan daukagun aniztasuna tarteko, eta daukan Zumarrak daukan idiosinkrasia askotan esaten den guzti hori tarteko eta mailan jarritan aurrera segitzeko eta patuari eta geroari aurre eginez. Eta nik uste alde hortatik bai, orain arteko ibilbidea askotan esate detena, ez? Batzuek etortzen dira, orain gauza asko prometitzen eta gauza asko egin dituztela, baina guk esan bezala ez. Errealia izan daizkeen proiektua jartzen ditugu mahai gainean, eta hori ez da legealdi hontako kontu bat. Ondo esan dezun bezala, 6 legealdi damazkigu udal kudeaketan Zumarragan, hau da nere 5.
eta aurkezten naizena, eta honekin batera ere bai Zumarrak konfiantza baldin badauka, ni segitzeko intentziokiz eta ilusioz eta indar osoz nabilela esan nahi dut. Hortxe Zumarrako alkatearen eta PSren hautagaiaren mezua, mila esker Mikel Gaurrekin tartetxo hau hartzearren. Mila esker zuek gonbidapetagatik. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukarara, besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro amaika.eusataren eskuragarri. Gero arte ondo izan. Maiatzaren 27